Aita Donostia konpositorearen azken lan ezezaguna berreskuratu du Josu Okinena musikari eta ikerlariak Andante Doloroso izenekoa. Eskuizkribu originala, editatutako partitura eta pianorako obraren bideoa aurkeztu ditu. Aita Donostia hil baino 2 urte lehenagokoa da eta urteek aurrera eginala jabetuko gara piezaren balioaz Okinenaren iritziz. Oso zaila esatea ze balio daukan, oso pieza berezia da eta bere aberastasuna ikusiko da urteak pasa diren heinean. Pieza honek benetan daukana da hizkuntza musikal zeharo vanguardista, zeharo berria, eta horrek ematen dio balioa. Garai bereko konpositoreekin alderatuta berritzailea omen da Andante Doloroso, baita mugazgaindiko eragina izan dezakeena ere. Aita Donostiak zeukan adiskidetasuna adibidez Maurice Ravelekin, oso lagunak zian. Ravelek lagundu zuen asko Aita Donostia eta deitu zion bere maisua zenari Eugène Kuls jaunari Parisen bizi izana, eta Eugène Kulsek irakatsi zion baita ere Aita Donostiari. Eta hor, Frantziako impresionismoren influentziak oso ondo ikusten dira, sartuta pieza hontan bereziki. Orain dela 10 urte baino gehiago jaso zuen Okinenak eskuizkribu sorta bat haren irakasle Felix Labila, Nafarrak emandakoa, eta hoien artean zegoen pieza honen eskuizkribua ere. Behin esan zidan, hartzazu eskuizkribu hauek, ja etorriko da egun baten zuk joko dituzula. Hasi nintzen selekzio bat egiten, nire diskarako, Xuxurlak duen izena diskarako, eta Euskal Herriko musika ezezagunak grabatu nahi nituen, eta erabakitzerakoan konturatu nintzen eskuizkribu bat zala, oso desberdina, oso berezia, eta gogoratzen naiz nola Felixek esan zidan, hoi Aita Donostiak personalki eman ziola. Aldi berean prozesu zaila eta polita iruditu zaio Andante Doloroso obra berreskuratzea, gainerako eskuizkribuei erreparatzeko beste ikuspegi bat eskaini diolako. Oso zaila eta oso gogorra, baina oso polita ere bai. Ze eskaner batekin ibili naiz eskaneatzen dena eta notaz nota berregiten. Ikuspegi berri bat eman dit, beste eskuizkribuak baita ere aztertzeko. Xuxurlak diskoan beste hainbat konpositoreren lan ezezagunak ere sartu ditu Okinenak, Aita Donostiaren maisu lanaz gain. Adibidez, Pascual Aldaberen hiru bagatelak, eskuizkribuak bere alabak eman zizkidan, eta erabaki nun baita ere sartzea dizkan. Tomas Garbizuren 6 euskal dantzak, Felixen etxean agertu zirenak, eta baita ere Felix Labilaren 6 piezak idatziak gazteentzako. Baina oso bereziak baita ere ze Bartoken hizkuntza hor ere ikusten da. Iruditzen zaio beharrezkoa dela gizartearen ondarea berreskuratu eta gizarteari itzultzea, eta bere funtzioa horixe dela sentitzen du. Lan honek Aita Donostiak idatzi zuen eta gizartearen ondarea da. Eta orduan nik berreskuratu dut, prestatu dut, eta orain berriro bueltatzen diot gizarteari.